Goizeko 8:36, gonbidatu dugu gaur gurera Mertxe Izpurua Etxe Bilduko diputatua Espainiako Kongresuan. Egunon, Mertxe. Egunon. Soilik bai da bai legea, aldatu egin behar dela, uste du Etxe Bilduk? Ba, guk askotan esan dugu, gure ustez lege onba dela, ez? Gero, hor dator, ze interpretazioa egiten den legei buruz eta hortaz Euskal Herrian usteet asko dakigula ja, ze ez da berdin zein epailetan erortzea lege bat eta askotan esan baldin badugu, ba, lege batzuk Euskaldunen kontra erabiltzen ziala segun eta kode penala nungoa zen, ba, antzeko zerbaiten aurrean gaudela esan genezake. Azken finean, hemen egonda nada, eta nik uste hori aldez aurretik izan behar dela, dala kanpaina bat izugarria, izugarri bortizkeriz eramandako kanpaina bat, aldez aurretik prestatuta zegoena eta lege honen kontra eraso eginda, batez ere, bueno, legearen kontra joateko, politika feministen kontra joateko, eta ministeritza zehatz baten kontra joateko. Hori horrela eginda, modu zital batean gainera, eta egia da, alarma piztu dela jendearengan eta helburua hori zen. Hortik aurrea, hemendik aurrera legearen aldaketak balin badaude eta legean aldaketak egin nahi balin badira, gu ados egongo gara beti ere muina, legearen muina ez bada ikuitzen. Hau da, lege honek daukan ezaugarririk nagusiena adostasunarena da, emakumearen aldeko adostasuna. Hori ez bada mugitzen, eta batez ere bakarrikan eragiten balin badio epaile jakin batzuk nahi dutena ez egitearen aldekoa. Hau da, gauza hauek nola baite blokeatzen balin badira edo horretarako balio balin badu, ba, guere ados egon gora gara. Eta beti ere usteet ministeritzaren, berdintasun ministeritzaren adostasunarekin, akordioarekin iritsi behar dela, iristen den moldaketara, ez? Itxuraz, hain justu, berdintasun ministeritza zabaldu da aldaketa posible batzuk egitera, beti ere zuk adierazi duzun moduan, legearen muin hori ez baldin badaldatzen, entzunda PSOEko bozeramaletzatik adierazi dutena, esan dute ez dutela muin hori aldatuko, baina ez dakit, itxura dago, nolabaiteko errezeloa badagoela, gai honekin gobernukideen artean? Baiz, informazioak nahiko kontraesankorrak dira, ez? Segun eta zer entzuten duzun, segun eta ze komunikabidea irakurtzen duzun ere, eta Alderdi Popularraren aldetik ere badagorrelako saiakera bat, ba, nolabait, urak beren harrimura eramateko eta gauzak aldatu ahal izateko, ez? Lege hau politika feministen aldekoa da, lege hau emakumen aldekoa da, hori nik uste dut garbi esan behar dela, eta emakumearen defentsan egina dago. Eta hainbat sektore konservadoretan, hau ez dator, ez dute begionez ikusten. Eta, bueno, ez dakite, desitxuratuko dute gaia, nahi duten bezala, baino hori egia da, eta funtsean hori dago ere horren atzean, ez? Beraz, nik uste dut hemen argi eta garbi eduki behar dugula emakumeren defentsarako egin den zerbait ba, nola baiteko kanpaina bortitza izan duela eta, bueno, eragina izan duela, ez, nola baite esateko, ez, eta, bueno, alde horretatik agian PSOEk ikildu egin dela eta atzera egiteko ba, pauso hori eman duela. Hasierako momentutik entzuten genuen, besteak beste Irene Montero, berdintasun ministroa, aipatzen duzun kanpaina horretan eskuin judiziala bezala berakala izendatzen zuen, hori seinalatzen, oinarrian matxismoa ere aipatzen zuen berdintasun ministroak badagoela, aldiz, atzoko egunean entzuten genuen Bilboko epaile dekanoa esaten, legea bera ona dela, baina kasu honetan Monterorekin kritiko esaten zuen, bere akatsa estaltzen saiatzeko aitzakiak ari dela bilatzen, zer iruditzen zaizu? Ez zaite iruditzen horrela denik, ez? Azken finean, lege on bat balin bada eta zu konbentzituta balin bazaude lege on badela, eta lege honek gauza asko ditu, aipatzen ez direnak, bakarrikan fokoa jarri da, murriztu diren zigorroietan, ba, nik uste defentsa hori normala dela egitea, ze horrelako gaiak eta legeak normalian gerora ikusten da benetan ze eragina izan duten ala ez. Lege honei
etzaio eman denborarik frogatzeko zertarako den gai. Hau da, bakarrikan berrikuspenekin sartu gara eta orain arteko denboraldi tarte honetan berrikuspenarena izan da. Egia da, zigor batzu jetxi egin dituztela, egia da ere jetxi diren tokietan izan dala, epailek kontutan hartu ez dutelako hainbat agravante izan zitekeenak ere, hori ere kontutan uki behar den zerbait da, eta hemendik aurrea, kaso berrietan ikusiko litzatekela benetazko eragina eta onurak, ez? Ze hor, karo, asko begiratzen diogu, murrizketa batzui di, naiz eta ez izan hainbesterako murrizketak ere, zenbait kasutan, horrekin alarma pizten da, eta hori nik uste dela, ikus moldearen aldaketarik ez dagoelako. Hau da, lege demokratikoagoa balin bada hau, eta emakumen aldeko eskubideak gehiago babesten balin baditu, ze hori egiten du, eta gainera ez da bakarrikan zigorretan oinarritzen, baizik eta beste hainbat neurri hartzen ditu emakumeen defentsarako hasieratik sexu erasoa salatzen dezun momentutik aurrea laguntza ematen diolako emakumari, orain arteko legeak ematen ez ziona. Claro, gauza hauek oso erresak dira manipulatzen eta jendearengan horrelako marko bat ezartzen, ikuste eskuinak lortu duena izan dela marko hori ezartzea eta lege honek eragina bakarrikan horretara nolabait murriztea, ez? Bakarrikan dirudienez lege honek bakarrik egiten duena da zigorrak jetxi momentu batzutan. Ez da egia, ez da egia, inolaz ere ez da egia, eta nik uste denborarik ez zaiola eman, ez? Eta gero, bueno, pues arazoa lege aldaketa da, legearen murrizketa edo kondenaren murrizketa da, ez zait iruitzen horrela dela, zigor gogorragoak behar dira beti ondo zigortzeko eta lege bat efikaza izateko, ez zait iruditzen ere horrela denik, baina egia da, horrek ere nolabaiteko ikuspegi aldaketa behar duela, ez, eta egia da, marko hori erabili dutela eta eskuinak erabili duela ondo nahi zuena lortzeko. Bueno, ikusiko dugu, zertan aldatzen duten bai da bai legeare edo bezala ezagutzen dena, PSOEk itxuraz lege proposamen itxura edo eman nahi dio aldaketa horiei ikusiko dugu, zer jasotzen duten bertan, eta ikusiko dugu baita ere, bihar aurkeztekoa den edo bihar lantzekoa den ponentzian, mozal legea zehari gara kasu honetan, bueno, zer nolako xetasun edo jasotzen dituzten jakina da, horren negoziaketan edo ari zaretela gobernuarekin, berez, negoziak eta horretan egon dira nolabaiteko desadostasunak eta oker ez banago gara arteko epea eman zenioten aldeek, ez nolabait ere negoziak eta horietarako, gaindiezinak dira ezberdintasun horiek? Borondate politikoaren baitan dago eta benetan mozal legea erreforma laiz batean ezpada geratu nahi, baizik eta benetan PSOEk bere garaian prometitu zuena betetzeko asmoa balin badu. Hain sinplea da, borondate politikoa da, posible da, eta guk hasieratik planteatu ditugun hiru zutabe nagusi mantentzen ditugu. Egia da aldaketa batzuk egon direla tarte honetan, alabeharrez, gainera denbora asko pasada, nik uste 40 bilera baino gehiago egin dituela Jon Iñarrituk gure diputatuak gai honekin, 40 bilera azkar esaten da, baino egin behar dira, eta tarte horretan, bilera horietan, ez da izpi bat ere eman, guk hasieratik planteatu ditugun hiru zutabetan aldaketak egongo direnik. Behar-beharrezkoak dira aldaketa horiek, ez balin badugu nahi, gezurrezko erreforma bat planteatu. Eta naiz eta gauza onak egon, gauza aldaketa onak egin bidai honetan, funtsean eragiten dion mozal legeari ez dago aldaketarik hor. Eta beraz, hor aldaketarik ez palin badago eta hitz egiten ari naiz gomazko pelotas, desobedientzia eta irainak autoritateari, hau da poliziari edo guardia zibilari esaten zaiona eta migratzaileen berriro devoluzionesen kaliente bero aldi horretan egitearena. Hor
horrez badago aldaketarik, guk ez dugu onartuko, behin eta berriro esan dugu, eta hau da gure planteamentua eta bihar ikusiko da. Promesa egindakoa betetzea, diozu Espainiako gobernuaren krasuan, zehor gogoratuko dugu, hasiera batean legea indargabetuko zutela, edo hori esan zutela bederen, egoera zein den ikusita beraz, nori ari zaio mene egiten gobernua? Ba, ez dakit, baina momentu honetan, azken hilabete honetan batez ere izan da horrelako presio kanpaina bat ere, eta gure kontra komunikabidetan, eta esan ez maksimalista ginela, dena edo ez errez nahi dugula, horrelako presio kanpaina bat egonda. Ez da egia, guk azkenian eskatzen duguna da betetzea hitz emandakoa, eta gainera uste dugu posible dela hemen gertatzen ari dana da sindikatu polizialak, eta gainera sindikatu oso zehatzak eskuin aldetik datozena presioak PSOEren gain egiten direla, eta PSOE dela atzera eman nahi ez duena, edo hobeto esan da, aurrera joan nahi ez duena gai honekin, ez? Ze erreforma honi planteatzen den modura baietz esatea, atzera pausoak egitea da. Eta atzera pauso hori horrei buelta ematea oso zaila izango da. Beraz, gu ez gara mugituko, batez ere, hasieratik esan genuelako iruzutabe horiek behar beharrezkoak zirela, eta inor ez dugu engainatu, ez dugu gobernua engainatu ere, ederki asko zekien PSOEk gure planteamentua zein zen, eta pentsatu du nunbait presioen bidez edo ez dakite komunikabidetan zabaldutako mezuen bidez lortuko zutela gu aldentzea gure posturatik, eta hori ez da gertatuko gauzak oneratzen ez badira. Etxera bueltan edo nola baitere, orain gutxi ezagutu ditugu Espainiako gobernuak Gasteizko Arana klinikarekin dituen asmoak, makrozentro bat zabalduko dute bertan, asilo eskatzaileak diren edo 300tik gora errefuxiatu hartzeko edo, kritiko entzun zaituztegu neurriarekin. Bai, bueno, batez ere Gasteiztik jorratutako gaia da, ez hau. Baina egia da bere garaian, aurrekontuetan ere sartu genuela guk, hau ez genuen lortu, baina orain dela bi urte edo planteatu genion gobernuari, hau Gasteizko herriari itzultzea, han beharrezkotzat ikusten dituzten egitasmoak egin ahal izateko, ez. Badirudi orduan ez zuten inolako arrazoirik eman, eta badirudi ez dakite piztu zaiela bombilla txar bat azken momentu honetan, eta batez ere ez migratzaileekin noski zentroak behar dira, ekimenak behar dira, ondo hartatu behar dira hemendik pasatzen direnean, ze batez ere pasa egiten dira hemendik, ez dira bertan geratzeko etortzen. Baina hori beste modu batez egin behar da. Eta guri ez zaigu iruditzen sistema ona denik, horrelako makrozentro horiek bultzatzea, ze ikusita dago ez dutela eragin honik, eta beste alde batetik Gasteizen beste behar batzuetara bultzatu nahi da zentro hori, Arana zentroa, eta azken finean da herritarrekin kontatzea gauzak egiterakoan, ez, gure barnean Euskal Herria Bildu nahiko sartuta daukagu gure lan egiteko eran herritarrekin kontatzea, beste batzuetan bistakoa da ez dutela batere kontatzen horrekin. Orain gutxi Emmanuel Macron eta Pedro Sánchez bildu ziren Bartzelonan, goibileran, ez dakit guk egun horretako notizia mugen irekiera izatea espero genuen, behar bada bai korregi, etzen alakorik iritsi azkenean, kontrara polizien arteko elkarkidetza sendotzeaz mintzatu ziren, ze itxura hartzen diozue? Bai, bat dirudi logika guztien kontra doazen neurriak hartzen ari diala estatuak, ez, eta bueno, ziurgabetasun esa ere hortik datorzen bai momentutan, ez, prinsipioz autoritarismoaren kontra egiteko neurri progresistagoak hartu behar dira, hori eozein tokitarako balio duen zerbait da, eta badirudi gero eta itxiago egiten direla, ez, hori logika guztiaren kontra eta demokraziaren kontra dijoaztin neurriak direla, esango nuke. Melillako migranten ez beharra ere hor dago, hasiera batean bazirudien marlaska ataka estuan jarri zuela uziak, baina bere karguan jarraitzen du gaur gaurkoz. Bai,
bere karguan jarraitzen du eta denbora luzean gainera eta gai honekin benetan tamalgarria da egin gobernu espainolak hartu dituen neurriak eta hartu dituen erabakiak, ez? Oraindik ez du esplikaziorik eman zergatik eta zer lortu duen horren trukean, baina egia da horrelako ezin direla saldu ez elkartasun printzipioak eta ez da ere Sahara haui herria ezin dela utzi bakar-bakarrik isolatua eta gero eta isolatuago gobernuetatik, ez? Zoek hartutako erabaki bat da, ez du kongresuaren onespena etzuen lortu eta gai honetan bere izenean bakarrikan dabil, PSOEren izenean, ez da gobernuaren izenean ere, ez? Eta tamalgarria da eta penagarria da ere presio horiek edo gaizki egiten denaren presio hori ez izatea eta ez nabaritzea, ez. Lan eta ekonomia arloari ere begiratuko diogu, baina hori baina lehen aipamen txike bat ere egin nahiko genioke urte betetzear den Ukraina eta Rusiaren arteko gerrari, honek ere zera esana eman duelako azken egunotan, ez dirudi gerrorek berehalakoan amaiera ikusiko duenik, eta berbada are gutxiago mendebaldeko zenbait herrialdek Kievera tanke bidalketa egingo dutela agindu ostean, zer ekarriko du egoera berri honek? Gero eta zalantza gehiago eta gero eta arrisku gehiago. Hau da, gaur egun hartu diren erabaki hoiek direla eta hau da tanken bidalketa, hor berriro galtzen duena da Ukrainiar herriak lehenengo, ze gerra gero eta luzeago batetara garamatzate horrelako erabakiak, horrelako neurriak. Eta horren ordaina Ukrainan bertan jasoko dute eta ordainduko dute. Hortik aurrera ere Europak galdu egiten du, Europak galdu egin du ja da gerra honetan. Ez da irabazle garbirik egongo gerra honetan baldin eta soluzio diplomatikoak ez badira erditik sartzen. Eta hori nik uste gero eta argiago daukan zerbait dela, oroar eta toki gehiagotan, da mezu bat gehiago zabaltzen ari dena, eta hasiera batean inor gutxik esaten zuena, eta hor dago gakoa, ez nork irabazten duen, biztan da, Estatu Batuak irabazi dutela jada, eta demokraziak, desde luego, ez duela irabazi egia da, hau piztu zuena Rusia izan dela, eta kritikoak gara eta nik ustete azentua ere hor jarri behar dela, ze Putinek ez bazun erabaki hura hartu, inbazioaren erabaki hura antidemokratikoa dena, hau etzen gertatuko, baina hortik aurrera ere, bada denbora eskatzeko, ze jarrerak hartzen diren, segun eta ze jarrera hartzen duzun, gerra batean, soluzioak toki batetik datoz, edo ez datoz, ez? Eta nik ustete horrelako erabakiak gero eta atzerago eta urrunago jartzen gaituztela gerraren bukatzeatik, ez. Bueno, gerra honek ekonomian ez ezik lana lorrean ere, hainbat aldaketa edo eragiten ari dela azken boladan. Gaurkoan, Ipar Euskal Herrian bezala Estatu Frantsesean ere protesta egun handiak izango dituzte, bigarrena izango da gainera epe laburrean, kasu honetan bidegabea iruditzen zaien erretretaren erreforma salatzeko. Espainiako gobernuaren intentzioak ere ezagutzen ditugu pentsioen inguruan, kotizazio garaia 30 urtera luzatu nahi dute, bidezkoa iruditzen zaizuen horria? Etzaigu bidezkoa iruditzen, horrela esan dugu, behin eta berriro, horrela esaten ari gara ere, eukitzen ari garen negoziaketan eta nahiko garbia gera. 30 urteko luzapen hori, gainera egiten dutena da, horren truke, bi urte aukeran ematen dizkizute, txarren akentzeko nola bai, kotizazio zerrenda horretatik, baina naiz eta beraiek esan, gobernutik esan hori neutroa dela, eta efektu horrek bi urte aukeratzearekin nahikoa dela, nahiko neutroa izateko neurria ez da egia. Pentsio txikienak, gure ustez pentsio txikienak dira, ahultzen direnak, galtzaile ateratzen direnak, operazio honen ondoren, eta guk hori ez dugula onartuko. Beste neurri korrektore batzuk edo izan zitezkeen, hartu alizateko, ez dizkigute onartu,
Eta bitarte horretan guk ez dugu onartuko, ez dakigu ze norekin atera nahi duen pensioen reforma hau, baino hau aldatzen ez balin bada ere gu hor mantenduko gara, ze uste du jubilatuak eta pensionistek hori baino begirune handiagoa behar dutela. Azken finean egin duten lanari esker gauden tokian eta defendatu dira pensioak eta ezin duguna da pausoak atzera ematea, ba kapritxo baten baitan, ze azken finean beraiek gobernutik esaten dana behin eta berriro neurri hau defendatzeko da, beste modurik ez dagoela sostengarriak izateko, eta sostengarritasun hori beti harremanetan jartzen dute lan merkatuarekin, eta egia izan da ere, zati batean, beste zati batean ez da egia. Osea, markoa ezartzen digute, gezurrezko marko bat ezartzen digute, eta ez dakiz erratikan pentsioak ezin diran tratatu, beste arlo batzuk tratatzen diran bezala. Ez, erlazio zuzena ez dago egin beharrik, eta hori da, markoa beraien jartzen dute, baino gezurrezko markoak ere jartzen dizkigute. Lanbide arteko gutxieneko soldata ere aldatu nahi du, Espainiako gobernuak horren inguruko bilkura berria izango dute gaur, baina kasu honetan COE patronalak esan du, ez dela bilera horretan izango, ez dakite zuek preste egongo zinateketen lanbide arteko gutxieneko soldata horren iguera edo babesteko, eta edozein kasutan ikusita patronalaren jarrera zein den, arte den kasu honetan pultsua batzuen eta besteen artean. Bai, patronalaren arteko pultsua, patronalak beti saiatzen da bere pultsua eta bere neurriak atera alizaten, ez? Nik uste dut momentu batean, lan ministeritzatik horrelako baimen bat eman zitzaiola, beto baimena patronalari, eta orain gauza horiek aldatzen ari balin badira ere, ba sanoa dela ezetza ematea patronalari, ze patronalarekin neurriak hartu ahal izatea, eta bueno, garai batean hor jarri zena, ba ondo zegoen itxura bezala ematen zuen, ba ez dakit, gauzak adostasun maila batetik abiatuta eta denekin adostea posible zela, neurri honak balin badia langileentzat, ezinezkoa da patronalarekin hartzea neurri horiek. Hori horrela da. Eta nik uste dut abia puntua hori beharko lukela izan, ez? Negoziazio guztietan, behintzat langileen alde egin nahi balin badezu. Beraz, patronala ez izatea ados, guretzako puntu ona da. Eta ona da, ze horrela da. Orduan, gu noski gaudela soldata minimo hoien igoeraren alde, eta ikusiko dugu nola dijoan eta ze planteatzen da, baino printzipioz ongi dago, eta ongi dago patronalak sentitzea beto kapazitate hori ez daukala, ze gehiegitan eman zaio. Goizeko 9ak jotze ardiera, baina azken galdera bat ere egin nahiko genizuke, inflazioaren datua ere atera zelako atzokoan, igo eginda, 5,8, hain justu erregaien prezioa kendu den momentuan, neurri horiek, ez dakit, mantendu egin beharko lirateke, beste mota bateko neurriak behar ditugu? Ba, iraunkorrak dianak, adibidez orain beza jetxi da elikagai basikoen erosketa horretan, ez da ezertarako nabaritu, eta aldiz gobernuak nabarituko du diru sarrera gutxiago izan da, ez? Eta persona normalok ez dugu bateren nabaritu. Guk esan dugu beza jestearen aldekoak ez garela, eta neurri estrukturalak behar direla, ba beste eremu batzutan hartu dian neurri horiek estrukturalak izan behar direla, ze krisia estrukturala delako. Mertxe Aizburu, eskerrik asko gaur gurera etortzagatik. Zuei, eskerrik asko, mila esker.